Bueno, nik nahiko galdera inditut, eta ustez badala ordua jendia aukera emateko. Ja batzuk esku altzatzen izate, lehenengo hitza ala eskatu dutelako Ezker Abertzaleari emango diogu. Arratsaldeon. Zoritxarrez oso labur izango naiz, gai municipaletatik ertzenbiako pixkat. Uste, ukaezina dela, orain dio, hauteskunde municipala diala, daudela, baina zoritxarrez orain dio, ia 140 Zumaiar ezin diu izan hautagai udaletxeako. Hori konstatazio bat ikusteko ze estatu demokratikoan bizi gatzuken, ezta? Ez 140 Zumaian, baizik ia 40.000 Euskal Herrian. Ez 40.000 Euskal Herrian bakarrik, direzio politiko osoa kartzelean zeukau. Tartean Arraldotegi eta beste batzuk. Bigarren aipamena, azpimarratzea berriro ere Ezker Abertzaleak induna postua, bere ibilbidea bai bide politikotik eta paketik oinarritzia, hori atzera ezina dela, hortan ja etzeok atzera biderik. Eta hirugarrena esateko, hauteskunde hauetako apustua gurea bildu izango dela. Ezin deulako beste inunez aurkeztu, lehenotik erabak eginean sortu bezala bildun parte hartu genuela, ezin dugu sortu osatu, ilegaladek, baina apostua berdina izatek. Bildun aldeko aposto egite jau, ez oraingo, baizik estrategikoki aurrera behira. Bildu izena edo beste izen batoki barbadure. Konbentzituta gabe, aurre egiteko mou bakarra dela, alderdi abertzalek eta aurrerakoiak eta movimento sozial danak batein eta estatuei aurrein behar diaula. Bi puntu oinarri hartuta lurraldetasuna eta hitza eta erabakia Euskal Herrientzat. Bi oinarri horrekin aurrein behar dugu. Eta estatuei paroin behar dugu, frente. Hemendik horreak gu nahi du erabaki ze nahi deun, ze politikain, ze hizkuntza itzen eta goza hori edanak. Besteik gabe, eskerrik hitza emategitik, labur izaten saiatu nahi. Bueno, eskerrik asko da nahi, baina nik gauza bat esango dizuet. Hanka sartzea partido guztiak indezute, 4 urtero, 12 urtero edo abar. Baina menez naiz hasiko zer egin dezuten edo ez. Bakarrik nahi detezan, kaliak eta azerak zeinek arreglatu behar ditxun. Edo guk, herritarrok, edo ayuntamientuak, jake impuestuak zuena dira. Norbaitek erantzun nahi badu? Bai, garbi dago, udaletxeak arreglatu behar ditula. Egia da, seguru asko nahiko genduken bazter guztieta ez gala aiatzen. Eta jakinekua da, zuluak hor daudela, badaki zulo batzuk baita ere azte honetan aurregoan tapatzen azteko adiala, baina, koordinazioa seguru asko hobi abiardu izan, baina, saiatzea dauden bide eta zulo guztiak tapatzen. Bai, ni batez ere nahiko nion erantzun beti gaztiak aitzen gabiltzan akusazio bate, batez ere gaztetxean parte hartzen deunoi, eta herri lanean parte hartzen duen gazte askok eta askok dazkentak jasoteuen akusazioa, eta gero galdera bat nahiko nukein, batez ere Mons eta Pili beho dialako gor kritikatzen nahi. Lehenengoa hori, esatezue erkibe okupatu zanean aurre ilegala zala, eta bai adoz ilegala da, eta gu ilegaltasun horrekin adoz gauden, baina hartu kontuan ekintza ilegal baten ondorioz, lehenengo aldiz bildu ziala gazte pilo bat, eta orduan horri ikusten dela benetan gaztetxe baten biharra noakoa don, eta jendeak zea txikimendu dakan horrekiko. Eta zuentzat ekintza ilegal badana, eta ekintza ilegala izateatik bakarrikan ja bertan bera lagatzeko mokoa dana, edo ez dakana hainbesteko garrantzikan guretzat benetan momentu oso espeziala izan zan da, herrian kristo movimentua sortarazizun. Orduan hor bai da hola gaztetxe baten biharra, eta benetan harritu dit, zue bilok esatia gaztetxe baten biharra da honean, inundikan ninoa ez da ikusten zuen kultura politikotik horren biharra ez
laguntza ez inondikan ez dezuenean eman. Eta galdetu nahiko nizuen, aber zeren dan akusazio hori esaten dezuena beti azkenean ideologia politiko baten baitako jendia bakarrikan moitzala gaztetxean, nik esango nik zueke baietz, ez da azkenean kultura politiko bat sortu nahi duen gaztiak daude gaztetxean, balore batzun alde, batzuk aixialdean ibiliko ja bestiak dana dalakoan, bestiak herri mugimenduan, bestiak feminismoa eta bestiak jungo dira kontzertuak aitzea. Eta hor gazte oso ezberdinak juntatzen dira. Eta egia da laneako gaur egun oso gazte gutxi juntatzen dira hor, eta hori da pena nagusiena, ez da? Eta nik alde batetik nahiko nizueke galdetu zein dan zuen formula marabillosoa jendia gaztiak lanea erakartzeko, zeusten detena eskusa hautzetan eroitzea aztela, esaten dezuenean kultura politiko bateko jendia bakarrekan biltzean hor, eta bigarrena zein da kultura, ideologia politiko zehatz hortako jendia. Ze, ni bintzen askatuta naho, hori haitzen denbora guztian, hori irakurtzen leku guztitan, eta usten dut dala zuen bandera, eta hori da esatia hain sinplia bezala udaletxak ez dula gaztiangatik ez erreiten, edo, ez dakit, zerua urdina dala berdintzait. Uste dut dala, ez dakit, amaiako plazan bota laikean akusazio bat, eta ez benetan politika egiteko akusazio zerio bat. Bueno, zeuk esan dezu. Zeuk esan dezu, izugarrizko arrakasta sortu zuela ilegal hartu zen duten erkibetxe horri, eta ez dakiz zer da horrek sortu zuela izugarrizko arrakasta, eta ez dakiz hori da. Momentu aretan sortu zuen, baina gero zertan gelditu da. Zema zeate? Oantxen esan dezu oso gutxi zeatela area jute zatenak laneako. Bueno, hortan gelditu da. Hortan gelditu da, bestek ez, gelditu da talde bat, nire iritzirako ideologia politika jakin batekoak, eta beste gauz gazte pilua, igual ilusio batek izuna momentu batean usatu egin dituzute. Usatu. Eta esaten dezutenean ate guztiak irekita daudela, ez detuzte ala danikan. Ze jendia juten da noiz behin eta alde egiten du. Baina ez dezute erakartzen da hori, guk ez dugu erakarri behar, zuek zeate, gaztiak erakarri behar ditutenak. Ze ikusten dute, ez dute ikusten zerbait erakargarria zuen gan. Ez egiten dituzuten programetan, ez kulturan, ez eozer gauzetan. Orduan, zuena da failua. Geho, bestaldetikan, ez zaudete eratuta. Beste gainontzeko guztiak daude eratuta, elkarte bat sortuta, etc. Nik dakitenez, akaso oker nago, nik dakitenez, ez zaudete eratuta. Zergatik, momentu aretan ezintzalako, ze poliziak, fitxak, ekuiko zitulako, nik ez dakit mila arrazoiengatik, ez zaudete eratuta talde bezala. Orduan, erantzuna, zuen esku dago. Nik ikusten detela gaztientzako gaztetxe baten beharra, noski ikusten detela, baina ez gaur eguneko gaztetxea. Baizik eta gaztetxe zabalaua. Hoxe. Zuzenar aratz liderra, zumaiko liderra. Esku altxa eta mikro emango izuet. A ber. Itzein nahi dunak. Erresa da akusatzia jakin gabe, benetan herri hontan ze gazte mugimendu zehon momentu hortan, urteak eta urtetan belaunaldi desberdinak egon dira gaztetxe bat eskaera egiten. PNV ondanian gobernuan urte guztidan ukatu da gaztetxe baten berrea ondala herri honetan. Gazte mugimendua aldatzen di joan bezala, belaunaldi behar berdinak egon ditu herri honek. Eta momentu hortan gazte mugimendu indartxo bat zeholako, gaztetxe bat okupatu intzan. Udalak etziolako irten bideik ematen. Horrek ez du esaten orduan bildu genula jendea. Behar hori bat zehon eta behar horrei erantzuteko gaztiak behaien borondatez mugimendu baten parte izan zen. Momentu honetan 40 gazte daudela gauzak antolatzeko. Baina, zu zer dakizu zenba jende juten dan ekimen desberdin eta ze jende desberdin jutean. Nik badakit, ni askotan egoten izan. Jende desberdin pila bat, segun ze ekimen, jende bat edo beste bat, kontzertuak, tailerrak, hitzaldiak, erakusketak. Ez dakizun antaz ez hitzen, erresa da akusatzia jakin gabe eta ez da ona. Eta galdetu bestela zure inguruko ere bai. Porque erresa esateak gu bakarri gaudela eta hori gezurra da. Eta nahi baldin baizu galdetu eta egin inkesta bat, 15 urtetik 27 urteko gazterian 180 baino gehiago, herri hontako gaztetxe eredu hau defendituko du. Eta eskua jarriko nun hortan. 180 baino gehiago defendituko zuen herri hontako gazterian. Nik ez daka datoikan, nik maitek esan duna, oain gutxi zeatela hori, area jute zeatenak. Nik ez daka datoikan, nik ez nahiz gongo gaztetxe batea, baina oain ez esan kontradizioan zuek eroitze zeate. Jende gutxi jutela eta beste pilua jute zeatela, aklaratu. Gizarte honetan, daun bezala gizartia, zoritxarrez,
mugitzeko edo antolatzeko, ez dala nahi deun bezain beste jende. 40 gazte gutxi dala, beitu beste gainontzeko herritan, haber zenba jende da hon, moitzeko prest, ezerren truke, dana emateko prest da hona, gauzak antolatu herriei emateko. Guk lan egiten dugu guretzat, gaztiantzat eta herriantzat. Eta inundik ez, zerbait lortzeko borondatez edo pertsonalki. Orduan, hori dana ikusita, akusazio batzuk dituzue, ez dakizuen ian. Porque herri guztietan baitu eta berzuma jende da hon, dana emateko egunero hor, gauzak antolatzeko prest, ezerren truke. Ez beretza bakarrik, Edozein lokaletan daude 40 pertsona. Bueno,